Gezurra dirudien arren, bai, urtebete pasada Euskal Herrian inoiz egin den ariketa soziolinguistikorik handiena hasi zenetik. Eta era berean, urtebete falta da Euskaraldiaren 2. edizioa hasteko. Da egitasmo honen gakoa, euskararen normalizazioan ezinbestekoa dena. Euskal Herri osoko herritarrak, eragileak eta instituzioak batera, helburu berdinarekin. 2. edizioa iluzioz hartuko dugu. Horretan, erronka berriak ditugu entitateok. Donostia euskararen hiria lanean ari da jada erronka horiei heltzeko. Horren lekuko, nitik haratago Baietz Intxaurrondon egingo den probaldia. Azaroaren 22an hasiko dena. Udadeko hainbat sail ari dira danean eta probaldi honetatik ateratako ondorioak guztientzat baliagarriak izatea espero dugu, datorren urteko Euskaraldirako. Donostiako udada zalantzarik gabe datorren urtean beste guztiekin batera bertan izango da. Niretzako ohorea da gaurkoan Donostian aurkezpen hau egitea, beraz, eskerrik asko. Iaz egindakoa bideo labur batekin. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Egin dezagun froga. Ni, hemen nago ni, goizarratxeta gau. Lehen edizio hura hasi zenetik esan dugu urtebete pasa dela, ezta? Baina ez pentsa koordinazio taldeak urtebetez jai hartu duenik. 2. Euskaraldiaren antolaketan murgilduta egon dira. Euskal Hirigune Elkargoko hizkuntza politikako lehendakariordea Beñat Arrabit. Zuena daitza. Ahoz opore gozoa utzi zigun iaz Euskaraldiak. Milaka lagun beren hizkuntza ohituren gaineko hausnarketa egiten eta inertziak astintzeko erabakiak hartzen ikusi genuen. Kanpainatara ohitua dagoen euskal gizarteko gizon emakumeak ariketa sozial handi baten protagonista bihurtu ziren. Euskaltzale aktiboak ikusi genituen, koherentziaz jokatzen, eta baieztatuz, euskaraz edo euskara ulertzeak praktikan ate asko zabaldu ditzakeela. Gizarte sare handi bat, helburu komun baten alde lan egiteko antolatu zen. Erakunde, gizarte eragile, enpresa eta era guztietako elkarteak elkarlanean jokatu genuen
elkarlan hori agerian utziz. Haundia da egin genuena, eta pozik amaitu genuen horregatik. Baina gizarte aldaketa handiek etengabeko ekina eta epe luzeagoak behar dituzte, eta horren kontzientzia argia daukagu. Gizarte eraldaketa baita egiten ari garena. Aldaketa kulturala, kontzientziak piztea, eta portaeren aldaketa. Zenbaki makroetatik arantzago, euskaraldiak herritar bakoitzaren ohituretan, hausnarketetan eta portaeratan aldaketak eragiteko helburua zuen. Jasotako bizipenek eta ikerketen datuek milaka lagunengan eragina izan zuela erakutsi digute. Euskaraldia amaituta biharamunean, 2018ko abenduaren 4an aurkeztu genituen hainbat ondorio eta gogoeta. Informazio hark pista asko eman dizkigu gaur aurkezten ari garen Euskaraldiaren 2. edizio honetarako. Lehen Euskaraldian egindako ikerketak utzitako ondorioen irakurketa eginda, hizkuntza ohiturak aldatzeko portaerak denboran errepikatu eta luzatu behar direla iristen diogu. Garrantzitsua da, 11 egunetan portaerak gehiagotan, jende gehiagorekin eta denboran luzeago mantentzea. Horregatik, Euskaraldiak behar ditu bere erreplikak. Luzeagoak, herritarroi sakonago egiteko aukera emango digutenak. Bakarka ere egin helburu bigarrenak. Egoera gehiagotan, testuinguru gehiagotan, hizkuntza praktika eraldatzaileak bultzatzea izango dugu xede, gehienetan. Eta gero eta erakunde, enpresa eta gizarte eragile. Ohiturak aldatzea, testuingurua aldatzea ere bada. Giro babestu gehiago sor ditzakegu gure portaeren bidez, eta hortara gatoz hurrengo Euskaraldian. Azkenik, lehen Euskaraldiak zabaldu zuen komunitate zentzua hurrengoan sendotu egin nahi dugu, eta herriz-herri sortutako indar hori egonkortzen saiatuko gara. Urtebeteko dugu aurretik era berean. Lehen Euskaraldia amaitu bezain laster, 2. prestatzen hasi ginen lankidetzan. Buru prestatzetik abiatu zen lehen Euskaraldian parte hartzeko bidea. Euskaraldiaren 2. olatura gehitzeko. Herrietako batzordek aurrek eskualizartean. Datuak erakutsi dute hori. Milaka eta milaka izan baitziren ahubizi eta belarri prest. Baina, zenbaki guztien gainetik, badiru herriko lurralde guztietako, lauen herri baino gehiagotan milioika bizipen utzi zizkigun, aho bizi eta belarprest gisa aritu ginen partaide hoi, esaldala. Ikasi dugu adibidez, ohiturak aldatzea ez dela ariketa erreza. Inertziak apurtzeak ahalegin handia eta inguruaren babesa eskatzen dituela.
Maili Juanikorena, Neritz Rekarte, Beratik, eta Maier Arrieta, Getxotik. Eta esanaren ondorioz, etxeko bihurtu zezkigunak. Euskal Herri osora zabalazkenen biazazuten nahi duzu, belarri prestara. Horregatik, gizartean txertatzen ari diren profilak Bertze behin, ahobizizekoa izanen da formakuntza. Ahobizi edo belarriprest gisa jokatzeak prestakuntza eskatzen baitu. Barne gogoeta egin ohiturak aldatzea erronka ditugun harreman horiek identifikatzea, zen ikastea batez ere. Orduan, herriko entitateak ariguneak sortzera animatzen besteak beste. Beraz, zenbat eta euskaltzale gehiago batzordetan parte hartzera lan egitera animatu, orduan eta zabalagoa eta sakonagoa sortuko dugu. Beraz, animo! Erabili ditugu, barneratu ditugu, ahobizi eta belarriprest. Bi kontzeptu, dagoeneko gure eguneroko jardunean esango duten, ondo barneratuta eta zabalduta dutenak. 2018ko edizioa ilusio handiz bizi genuen. Egia esan jakin genunean Teknaliak parte hartu zezakeela entitate sustatzaile bezala, berehala animatu ginen. Zeran simulakroa ospatuko zela hautadan, guk pentsatu genuen gazte asanblada arigune bat izan zitekeela, hango kide guztiek euskaraz ulertzen genolako, orduan konpromiso hartu genuen egun horietan arigune bezala funtzionatzeko. Eta harrera hona. Asko eta askok norbanako moduan hartu genuen parte Euskaraldian, hau bizita belarriprest bezala. Aurtengoan norbanako bezala parte hartetik taldean ere parte hartzea pasako gea, hemen aipatu dian ariguneen bitartez. Eta taldean ingurune babestu bat sortu nahi duna benetan Euskaran aldeko hizkuntza ohiturak aldatzeko. Olako taldeak sortzeko, ariguneak ahobizi eta belarriprestan parian parte hartzaile izango dianez, olako ariguneak sortzeko entitatei funtzio bat emango dio. Eta entitateien funtzioa izango da arigune horiek babestu, aktibatu, sustatu, eskatuko diegu aurtengoan. Entitate hauek zerrin beharko dute edo nun aurkituko dituzten arigune horiek? Alde batetik barne ariguneak izango ditugu, aurreneko mota, eta barne ariguneak izango dira entitate barruan, bere organigraman edo, gerturatuko den herritar horrek nahi dunean behintzat euskeraz jarduteko aukera izan dezan. Arigunen sustapen hontan eta pilotajean zertan jardun dian. Ritak azaldu duena praktikara nola eraman dugun esan baino lehen, testu ingurua zehaztu nahi dut labur-labur. Donostiako udalak, herri administrazioa den aldetik, euskararen erabilera normalizatzeko prozesuan ezin du borondatez bakarrik jardun. Bete behar batzuk ditu eta herritarren nahi 18 bigarren hizkuntza eskakizunetik gorako egiaztapena dauka. Hau da, ulermen maila handia dago. Hala ere, erabilera gainerako gizarte esparruetan bezala ezagutza baino apalagoa da. Testu inguru horretan ekin genion Euskaraldiari 2018an eta lanketa berezia egin genuen langileek Euskaraldian parte hartzeko. Guztira, 500 langilek baino gehiago eman zuten izena. Udal administrazio osoaren 20% gutxi gora bera. Oso balorazio positiboa egin genuen, udal administrazioko langile zein arduradunek oso ondo hartu zuten ekintza eta ohiko harremanetan ohiturak aldatzeko aukera paregabea zela ikusi zen. Euskara zerbitzua dagoena betetzen laguntzeko. Beraz, Euskaraldiko antolakuntzak 2020ko edizioa baino lehen 2019an Donostian probaldi bat egiteko aukera azaldu zigunean, zalantza gutxi izan genuen baiezkoa emateko garaian. Hasieratik arduradun politikoen oniritzia bagenuenez, topagunetik jasotako metodologia oinarri hartuz
Intxaurrondon dauden udal zerbitzuekin harremanetan jartzeari ekin genion. Apirilean izan zen hori. Ondokoak dira Intxaurrondon dauzkagun zerbitzuak. Bileretan batez ere arigune bat zer den eta nola nahi genuen. Hau da, ahal den neurrian modu naturalenean osatzea komeni dela azpimarratzen genuen. Horrela, ikusi eta gero datorren urtean zer. Datorren urteko lanari ekin diogu dagoeneko. Udalerri modura Donostiak izena eman du, eta probaldi honen balorazioak informazio zehatzagoa emango digun arren, aurre ikusten dugu udalean eta bere erakunde autonomo zein sozietate eta enpresa erakunde guztietan ariguneak osatzea. Eta amaitu aurretik, sorpresa txiki bat. Batzuek agian sonatuko zenuten zerbait, ekitaldian zehar pantailan hitz edo lerro batzuk ikusi ditugu, bada, uste baino, pisu handiago izango duten hitzak dira, horiek, datorren urteko Euskaraldia. Izan ere, gehiago, gehiagorekin, gehiagotan. Horixe beraz guztiok praktikan jarri beharko duguna. Euskeraz, gehiago, pertsona gehiagorekin, astu aurretik, eskerrak berriro ere bertaratu zareten guztioi, eta orain arte egindako guztiagatik, eta era berean egiteko dugun bide horri ere indartsu ekin diezaiogun, museoko klaustroan batuko gara, hortxe kanpoan, denok batera Euskaraldiagatik tragoska bat hartzeko, ze iruditzen zaizue. Horren